Ba, nik ikusle bezala erantzungo dizut, eta nik ikusle bezala guztaitezatxit generuek, klasikoek. Nik aventurazko pelikula bat ikustea jute naiz erin guztaitezat, aventurak bazirati bukaera izetia. Eta aizialdien jute naiz eta denbori pasatzeko eta ondo errato honba pasatzeko ikusle bezala, nik generu guztaitezatxit. Eta etorkizuna ikuste jot. Ni bezalako ikusle bali ma behintzen.